gaur egun honen Bego Atxa Sare Herri Plataformako bozera maila daukago. Atxa Andrea, egun hon. Egun hon. Eta asteburu benetan intentsu baten ostean gainera. Hori. Gernikan giltzake manifestua aurkeztu eta sinadura bilketa aurkezteaz gain martxan ere jarri duzulako, norbanakoek aurkeztu alizateko. Giltzak protagonista, zer zabaltzeko giltza hori egin? Bueno, ba, printzipioz, itzita dauden ate horiek zabaltzeko giltzak, ez? Bake eta elkarbizitzarako bideak zabaltzeko giltzak, presoen etxeratzea albidetzen dituen bideak zabaltzeko giltzak, eta beti kontuan izanik eta errespetatuz eta biktima guztiekiko arrezagutza eta bai errespetu hori mai gainean eta beti presente eukiaz, ez? Manifestuak berak babes oso zabala izan du, alderdi politiko, sindikatu, eragile sozial, ekonomiko modu bateratuan nola baiezko eman dioten, inor faltan bota duzu zerrenda horretan? Ba, printzipioz, egia esateko, esan zuke adierazi bezala, alderdi politiko eta eragile eta sindikatu eta bai kultura kirol munduko jende desberdinak parte hartu du. Bai titulo pertsonalean eta bai titulo instituzionalean, ez? Orduan, printzipioz, ez dugu inoren falta somatu batez ere hori. Maia instituzionalean izan espaldin bada, maia pertsonalean ideologia guztitako pertsonek elkartasuna eta atxikipena adierazi digutelako, ez da? Galdetzen izun batez ere, ia inor faltan bota dute duzuen, batez ere manifestu horren ibilbidea zabalagoa izan dadin, ez da? Ez dezan betiko pareten aurkatalk egin eta berriz bueltan etorri. Bueno, gure helburua beti eta sareren hasieratik aniztasuna izan da, ez? Ateak beti irekita eduki ditugu parte hartu nahi duten eragile eta pertsonekiko, orduan, printzipioz, parte hartu nahi duen orok ateak irekita izango ditu, eta gure aldetik desde logo, ez du inolako eragozpenik aurkituko zentzu horretan. Uste duzu hemen dikaurrera, lako manifestoak ezagutzen ditugun bakoitzean, gerozetan hitzagoak izango direla, bizikidetza horren erakusle ere izango dela, txerak antolatutako alako manifestu bat? Ba, gizarteak horrela erakutsi digu, ez? Gainera bada garaia eta desagertu edo, eta etaren zuetenetik ja hamabi urte igaro eta ondoren, egia da euskal gizarteak konponbiderako urratsak galdatzen dituela eta adierazten dituela, eta era anitzago batean gainera, ez? Hasiera baten egia da gure lana esparru konkretu batzuetara elzitekela, baina euskal gizarteak argi dauka beharrezkoa dela konponbide bati ekitea, ez? Eta behin betiko konponbide hori lortzea. Akaso saretik horren hurbil ez dauden asko ospatu zuten, etaren amaiera, etaren armagabetzea, baina oraindik ere zuen manifestuetan, maiuskulan, izkilarriz gogoratzen duzue, eta ez dela existitzen. Bai, hala da, egia da, lehen ere legezkotasuna aplikatzea beharrezkoa zela, baina orain are gehiago. Ez dauka zentzunik salbuespenezko legedia bat maigaineratzea eta oraindik indarrean egotea, jada eta existitzen ez denean. Egoerak ere, edo zirkustantziak egoera berrietara egokitzea ezinbestekoa da. Guk eskatzen dugu eta inaundi baten gizarteak berak eskatzen du, bai Euskal Herri mailan eta bai Euskal Herri mailatik kanpora ere. Herri Plataforma bera 10 urte bete zehar delako, 2014 martxan jarri zen duten, alderdikerietatik haratago, esaten zen duten martxan jarritako proiektu zela, presoen giza eskubideak bermatuko zirela bermatu alizateko. Tegi da, 10 urte begira atzera eginda, gauzak izugarri aldatu direla, ez da, zein izan da inflexio puntua? Beno, egia aldaketak guretzako oso geldoak izan direla, batez ere ikusten baldin badugu, ba, esan bezala, eta etaren zuetenetik, jada, 12 urte igaro direla, guretzako oso geldoak izan dira, baina batez ere aldaketarik nagusiena dispertsioaren bukaerarekin etorri zaigu, eta hau etaren desagerpenetik kasi duela 2 urte, osea, 10 urtetara eman da. Beraz, prozesua egia da geldoa izan dela, baina bueno, bere emaitzak ematen ari dela, eta nik uste dut hein handi baten horri sor zaiola gizartearen mobilizazioari, eta ez dugu katuko eman diren maila arlo politikoan eman diren gehiengo berri horiei ere, ez? 2 urte bete direlako, espetxen transferentzia burutu zenetik Eusko Jaurlaritzara, zuek balorazio ere egin zenuten, balorazio positiboa da, baina oraindik
markatzen duzu salbuespen politikak aktibatu egiten direla eta hori nabaritu egiten dela batez ere hirugarren graduak eta gradu regresioak ematen ari diren momentutik. Bai, hala da, oraindik ere indarran daude progresioaz gain indarran daude salbuespenezko legedia batzuk, ba adibidez Frantzian kondena bete duten preso hoiei eskonputatzea presoaldi hori bertan eskonputatzea, bizi oso arteko kondenak albidetzen dituen legedia eta baita ere eta ardatza jartzen ari gara gradu progresioen afera horretan, eh? Zergatik, ba izan ere junta tratamenduak hirugarren gradu hori aurre ikusten duenean, fiskaltzak entzutegi nazionaleko fiskaltzak zuzenean hirugarren gradu horiek elegin egiten dituelako. Eta datuetan jartzen baldin badugu guzti hori da ehuneko fiskaltzak euskal presoen asuntuetan ehuneko 75% portzentaiari begira ehuneko 75% ebazpen ehuneko 75% ebazpenak elegiten ditu eta preso arrunten kasuan ez da gainea 125%-era iristen. Orduan hor desberdintasuna ikusten da eta hor salbuespen legediaren aplikazioa oso argi ikusten da, ezta? Eta hori gatoz batez ere salatzera. Badela garaia salbuespen hori salbuespenezko legedia hori gainditzeko eta presoei legedia arrunta aplikatzeko, ez? Hori galdetu berdinzunia azken aste hauetan hori gertatu den bi urteak bete zirenean emantzen dituztelako datu ofizialak ia berriz ere halako erabakirik hartu ote duen fiskaltzak? Bai, fiskaltza etengabe ari da erabaki horiek hartzen. Esan bezala 175%-en portzentaia 175%-a da. Oso portzentaia altua da gainontzeko presoekin alderatuta. Oso altua eta etengabe ari da edozein hirugarren gradua arrezagutzen denean etengabe ari da elegiteak aurkezten. Egungo araudiak hori albidetzen duelako, ezta? Elegitea aurkeztu orduko fiskaltzak erabakirik oraindik hartu ez baldin badu ere epaile batek atzera botatzen da, kasu honetan gehientsuenetan hirugarren gradua izan dena. Ondoren zein bilbide izaten du epailearen eskura iristen denean erabaki horrek? Epaileak berak ebazpena egiten du eta ebazpen hori normalean fiskaltzaren fiskaltzak adierazitakoaren berdina izaten da. Badaude kasu batzuetan ezetz, ez? Azken erabakia epailearena berena da. Baina hemen deigarria dena da fiskaltzaren elegitearekin batera jada fiskaltzaren elegite horrek efektu suspentsiboak dituela. Hau da, elegite aurkestearekin batera arrezagut presoari arrezagutu zaion hirugarren gradu hori bertan bera geratzen da epaileak ebazpena eman artean. Eta gero ez dakigu gaina epaileak ze ebazpen emango duen, baino positiboa baldin bada, imaginatu, hirugarren gradua arrezagut kasu askotan hirugarren gradua arrezagutu zaion preso hori kalera ateratzen da eta berriro ere fiskaltzaren elegitearen ondorioz berriro presondegi espetxeratzen da, ez? Horrek dauzkan batez ere eremu psikologikoan dauzkan afekzioekin, ez? Alere gertatu da epaileak hirugarren gradu baimen hori atzera bota eta berriz ere tratamentu batzordeak proposamena egitea hirugarren gradu hori eskuratzeko. Hori da, hala da, berriro ere tratamendu juntak proposamena egiten du eta fiskalak berriro ere proposamen hori elegin egin dezake. Bai, bai, eta horrela da, eta fiskalak elegiten du eta epaileak ebazpen berri bat ematen du. Biktimak ere manifestu horretan oso presente euren mina partekatzen duzuela, onartuaz gauza batzuk ez zutela gertatu behar, orduko indarkeriak ez zuela sekula gertatu behar. Zer egin behar duela ere sare herritarrak eta zer egin behar du zentzu horretan etako biktimak gehiago hurbiltzeko eta bizikidetzaren alde urratsak eman ahal izateko? Bueno, lehen esan bezala ez, guk hasiera-hasieratik beti begiruna erakutsi diegu nola ez biktima guztiekiko eta ateak irekita daude eta guk inoiz sekula ez ditugu biktimak baztertu. Are gehiago, guk beti eskatu izan dugu biktima guztien arrazagutza eta begirunea. Ez dugu inondik inora gure ekimenekin, inondik inora indarkeria desberdinetako biktimen mina areagotu nahi, ez? Orduan, beti kontuan izaten ditugu, edozein dinamika antolatzen ditugunean, nola ez, beti kontuan izaten ditugu. Azken egunotan, ez da bai da sortu da Itxasondon antolatutako erakusketa baten arira, egun hogeita malau urteko espetxe zigorra betetzen ari den Mikel Otainok sortutako artelanen inguruan.
biktima hori izere esango zenieke, hainbat elkarte izan direlako, humiliatuta sentitu direla esan dutenak, zer erantzungo zenieke biktima horiei? Ba, printzipioz, beraiekiko errespetu osoa adierazten dugula, eta ez dugula bere mina, lehen esan bezala, ez dugula bere mina areagotu nahi. Hori bai, guk egia esan ez diogu bere biziko garrantziarik eman, azken finean, egia da, gizarteratze prozesu horretan, presondegitan, tailerrak aurre ikusten direlako, eta ohikoa izaten delako, tailer horietan egiten diren erakusketak, sarri, preso arrunten kasuan ere, berdina gertatzen da, sarri gero erakutsi egiten dira, ez? Baina, bueno, nolabait, guk mino horretan nolabaiteko eragina izan baldin badugu, hemendik esaten dugu, benetan, beraiekiko begiru un osoa adierazten dugula, eta beti ere beraiek kontuan izaten, beraiek kontuan izatea helburu izaten dugula, ez? Baina ere planteatzen duzu etorkizun hurbil batean esate baterako berriz ere alakorik antolatzea? Ez, bueno, guk beti azkenean zerbaitek polemika sortzen baldin badu eta norbaiti mina eragin baldin badie saioke, ondorengoetarako nota hartzen dugu eta ondorengoetarako aurreikus ditzakegu beste dinamika mota batzuk hortan edo guztiak aurre ikusten dituenea, oza, aurre ikusten edo guztien planteamendua kontuan hartzen dituen dinamika horiek, ez? Bueno, zuen eskari nagusietako bat, salbuespen politika horiekin amaitzea, arlo politikora sekula baino lehen lerrorako etorri da, Arnaldo Otegik berak esan zuelako, Mertxe Aizpuruak ere mai gainean jarri zuen, negoziak eta prozesu horretan, inbestidura saiora begira, eskarietako bat izatea posible izango litzatekela. Nola ikusten duzu, lehen lerro politiko horretara salto egin izana, hurbilago ikusten duzu helburu hori? Ba, printzipioz bai, ez. Azken finean, gehiengo desberdinak ematen diren enean, gehiengo horrek gure helburu berdina albidetzen du, ez, edo errazago egiten du, ez. Baina lan hori guk beti alderdi politikoa ikusten diogu eta guk gure ari ekiten diogu, ez. Gure helburu nagusia gizartea mobilizatzea da zentzu honetan, eta alderdi politikoek beren lan egin dezatela dagokien esparruetan, ez. Baina jakitun zara, izan berri diren bilere eta mai gainean egon den kontuetako atela, aurrera pausorik eman ote den, elkartetik jakitun zarete? Bai, bueno, jakitun gara, azken finean, guk ere prentzatik berri horiek jasoten ditu galako, eta etengabe ere, eragile politiko-sozial eta sindikal desberdinekin hartu emanak izaten ditugulako, ez? Baina ez daukagu bere biziko, ez daukagu gertu-gertuko informazioarik ez da zentzu horretan, ez? Usten ditugu alderdi, esan bezala alderdi politikoak bere lanetan, eta bueno, eta hori izaten da printzipioz gure lana. Datozen hilabetetan, itzordu garrantzitsurik balema da, urtarrileko manifestazioa da, hilaren... Urtarrilaren amailuan. Urtarrilaren hori da, urtarrilaren amailuan izango dela. Inoiz baino koloretsuago, anitzagoa izango da urtengoa? Bueno, guk beti horren aldeko apustua egiten dugu, ez? Inoz, eta igual askotan errepikatzen dut, baina ez diogu inori ez dizkiogu inoiz sekula, zareren ibilbide guztian ez diogu inori aterik itzi, ez da alderdi politiko bakar bati ez da eragile, ez sindikatu bakar bati ez da, ez? Eta beti presente izan ditugu indarkeri guztietako biktimak, beti eskatu dugu haien arrezagutza, eta beti haiekiko errespetua adierazi dugu, ez? Orduan, aniztasuna, printzipioz, gure izaeran dago, gure jatorrian dago, orduan, zenbatetan itzago asko sobeto, ez? Baina hori ja ez dago kiguguri, guk ja ateak irekita baita euskagu ororen zat, ez da? Horendik badelako ala ere sektore bat ez duena ulertzen edo ez duena ulertu nahi zuen lanaz, ez zure agotik eta azkarra garen agotik ere askotan entzun dugu, bueno, manifestazio horren helburu ez dela inondik ere etako presoen amnistia eskaera bat? Sekula ez dugu hori eskatu, sekula. Beti eskatu dugun, helburua, manifestazio horren helburua da, eta zareren helburua da, euskal presoek daukaten, euskal presoen giza eskubide horiek errespetatzea, eta giza eskubide horien baitan, etzerako bidea ahalbidetzea, ez? Baina inondik inora ez dugu hori ez den bestelako helbururik eskatu, ez galdatu, ez bideratu. Bego, atxe, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Egunen izateagatik, data hori urbiltzen ari den enean ere itzein godugu, berriz ere, eta aurrera pausurik edo baldin bada, badakizu nago den. Perfecto, eskerrik asko zuei.